Ondo etorri BBK Klima ziklora. Gaur, urriak 24 berriro be, BBKak klima aldaketaren nazioarteko egunagaz bat egiten dau. 3. edizio hau BBK Urdaibaien egingo dugu. Zientzia eta esplorazioa, hitzaldi baten, dokumental baten eta erakusketa baten batu duguz mendifilmegaz batera. Aukera paregabea Einaut Izagirre eta Ibai Irriko BBK Klimaen inguruan parte hartzea azpimarratu nahiko nuke goizian ikasleekin izan duten hartu emano. Jende gaztea jarrita dagola gaiekin, arduratuta eta gainera ikasita dagola. Ekimen hau BBK Klima proiektuaren esparruan sortu zen, klima aldaketagaz lotutako edukiak gizarteari modu berezi baten hurbiltzeko. Oraingoan be, Bizkai iraunkorrago bat alkarregaz marrazteko beste aurrera pauso bat. Nazioarte mailan ekoiztutako dokumental itzela, mendifilmen pasaren gabonetan estrenatu zana eta harrezkero munduan bolo-bolo dabilen dokumentala da, sariak irabazten. Eta gainera, dokumental hori osatzeko, hemen inguruan daukagun argazki erakusketa ere sakondu egiten du ze lana egin zuten, ez bakarrik mendizale moduan, alpinista moduan, baizik eta esploratzaile moduan bidai aparta izan zen.